zu ekusi eta beste jausarik, ez da zerren ekusi. Segaite alegriarik ez da munduan zure parerik. Zure begiok nekusenean bertatin eben ezagutu. Oi, eta ezin zein didala neure bizian gozadu. Ederra ez da? Araba da. Berdea, hotza, sikua, menditsua, laua, gazia, gozoa, bakartia, jendetsua, ongi etorri Lazarragaren lurraldera. Araba, lurralde zahar bat da, mendeak aurrera joan ala gaztetu egin dena. Zure eta nire arbasoek beraien marka utzi zuten eta haien testigantzak dira horren lekuko. Antzinatik entzun da euskara Araban. Bertako gizakiek euren artean komunikatzeko erabili izan dute mendeetan zehar. Bestalde, gure lurraldearen kokapen geografikoagatik, hementxetik, iragan dira 11 bisitari eta erromes. Haien testigantzak funtsezkoak suertatu dira, Araban euskara berezko hizkuntza zela agerian uzteko. Hala, lehenengo euskal hiztegia Araban idatzi zen 16. mendean, eta ezinbestekoa da, orduko Arabako euskara ulertu ahal izateko. Une haietan erakundeek, hala nola Arabako aldundiak berebiziko inportantzia izan zuten euskara babesten. Foru eta legeen bitartez jagon zuten euskara. Modu horretan, Arabako eskoletako irakasleak euskal hiztun izan behar zirela zehaztu zuten. Foruak ezabatutakoan ostera, atzerakada azkar bat gertatu zen. Hala ere, orduan, baita geroago ere, euskaltzaleek euskararen alde egiten jarraitu zuten. Gure bidegileei esker, euskarak aurrera egin zuen Araban, eta euren lana ezinbestekoa gertatu zen gerora jasoko genituen fruituez gozatzeko. Lehenengo herri ekimenari esker, gau eskolak sortu ziren euskarari beste bultzada bat emateko. Hala, katea ez da inoizeten. Sasoi ilun hartan, Arabako lehendabiziko ikastola sortu zuten. Era berean, handik gutxira, aldundiak Araba osoan ikastolak eratzeari ekin zion. Ondoren, euskal erakundeek eskumenak berriro eskuratuta, etengabe aritu dira gure berezko hizkuntza indar berritzen eta euskal hiztunak sortzen. Gaur egun, Arabak euskararen aintzindaritza lanak egiten segitzen du. Ikerketek diote, ezaguera eta erabilera hazkunderik handiena izan duen lurraldea dela. Eta jakina, bertako bizilagunok euskal hiztun eta eleanitz izateaz harro sentitzen gara. Egin zutelako, egiten dugulako, eta etorkizunean ere euskaraz egingo dugulako.